Tran jauna, azaosto bertso aldizkarirako zerta datzazu Euskal Herrirako bisita? What the fuck? Translator. Euskal Herriarekin harremana nahiko genukenez landu. Gure modura gauzak iteko oraindik ez da berandu. Urretxu eta zumarratarrak behar direla banandu. Harresianik eraikiko dut eta legazpiko ordaindu. Zer deritzozu honintza enbeita bertsolari muxikarrak zure aurka esandakoen inguruan? Muxicans? Fuck them, let's go, boys. Kanzotz, entxeneak! Herri polita. Gauza pare bat esan behar dizkiat, azaosto laranja horri, galipota kumeari. Entzunda neukan lehendik ere, zinela nahiko gentuza, teskerrik asko baina herri hontan, ez deu nahi zure laguntza. Gu ez gara ibiltzen, besten dirua biltzen, galduko dezu dirutza. Harresi hori eroriko da, guztiok eginda bultza. Harresi hori eroriko da, guztiok eginda bultza. Wow, nice bertso. Eta urtengo bertsolari txapeldun Donald Tadatea. Ez, Donald Lalaland. Ez, Donald Trump. Eta Iparragirrek emango dio txapela. Trampa da! Lehenintzen lotxagabe, arrazistak kinki, emakumez ere, hitzeiten nun gaizki. Lehenintzen lotxagabe, arrazistak kinki, zorionan ozegon, lehenago baneki. Azkenean ulertu dut poliki, harresiak botata, zubi
Suscríbete y dale a like si quieres. Suscríbete y dale a like si quieres. Ni no ni. No ni no ni no ni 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 no ni.